natur kontserbazioan gabiltzan hon eta arrantza munduan sektorean lanien ibili arteko ekimena da. Natur kontserbazioan ikuspegitik itsasoan egoera ona ez dela eta agian larria dela esateko nahiko datu badaude. Urtetan eta urtetan gure kostaldea errepekarretako kutsadurarekin zikintzen aritu gara, eta ziurrenik egoera hori azken urte hauetan dezente hobetu dela pentsatzeko arrazoia du eta datuak ere bai, berretak asko garbitu ditugulako. Baina badago beste izango genuke arazo larri bat gure ikuspegitik, eta da itsasoko bioaniztasunaren ustiaketa, eta zehazki arrantzaz ari gara. Mundu mailako hainbat erakundek esatu dugu arrantzatzen dituzten arrai komertzial hauen estok guztiak gainuztiatuta daudela. Horrela esan daien urrutiko kontu bat izan daite, baina antxoan egoeran pentsatzen jartzen bagara, etxean daukagun arazo badala argi ondorioztatu dezakegu. Beste urte asko, antxoa arrantzatza debekatu zutela, etzegoelako nahiko biomasarik. Oso hobet larria. Orduan, ez da antxoan kasu bakarrik, antxoa izango genuke da azken urte hauetako adibiderik argiena, baina beste hainbat espezieekin gauza bera gertatu da. Komertzialki dirua emateari utzi egin diotela. Agian ez erabat desagertu direlako, baina ez daukatelako idanik nahikoa interesik. Zergatik euren populazioak nabarmen gainuztiatu dialako, behin eta berriz. Horretan, eragile nagusia arrantza sektorea bera da eraman dituen politikoekin. Eta guk argi ikusten duguna da kudeaketa ereduiek aldatu egin behar direla. Momentu honetan, ondare naturala den bioaniztasun horren kudeatzeko eredua ez da jasangarria, eta badakigu. Beraz, nolabait horri irtera bat edo. Irtera bat baino, bestelako eredu batzuk sortu behar ditugu. Baldin eta arrantza gurean, bioaniztasuna kudeatzeko balioko duen sektore izaten ikusi nahi dugu. Beraz, nolabait iritsi behar dugu oreka horretara. Arrantza depredazio ekimena da, ustiatzen den natur balioen ustiapena eragiten duen ekimena da, eta, guk ez dugu esaten hori erabat eragotzi beharrenik edo ez goaz horren kontra hitz egitera. Eskatzen duguna da, bestelako ereduak sortzea natur balio horiek kudeatzeko. Ez dira arrantzalenak bakarrik natur balio horiek. Arrain ez da arrantzalena eta arrantza sektoreetan daudenak bakarrik. Natur balioak ondasun natural horiek guztionak dira. Eta beraz, eskatzen duguna da bestelako ikuspegi batekin kudeaketa eredu horietara hurbiltzea. Eta beste ahots batzuk eta beste irizpide batzuk onartzea eta erabiltzea kudeaketa eredu horiek sortzen dituztenak. Eta horretara gatoz, gure mezua argia da. Arrantza depredazioa da, ondasun natural baten ustiaketan oinarritzen da, eta nahi ala nahi jarduera horrek jasangarria izan behar du. Ezin du inolaz ere zalantzan jarri itsasoko bioaniztasunaren etorkizuna. Hori ez da geurea, ez da inona, guztiona da. Beraz, geure ardura da etorkizunerako eta gaur egunerako baliabide natural horiek ditugun aberastasun maila horretan eta albada hobeagoan mantentzea.